Gaur, Urkiolako familiak Antonio Madinabeitia biziolaria izan dago gogoan. Toki guztira behietzen den denean, beha saltzen da. Eta be horiek Eta horrekin e, ardura ez. Batzutan itzitzen dut hori. Ba... Gugiala beha oiek egon ez. Beti esaten ez da. Aurrekoa zesango sesang dia, dies ez. Eta Alzar chiquilloris con tartin de la mazazueta, Gaur que uneta no la isatenda. Haya, gente sauna. Antonio Medina Beite Agaspe, canta esta danza, Jesús en Aurean, esta María El otro día él recordaba su sonrisa, la sonrisa de Antonio, ¿no? Dice esa sonrisa tan bonita que tenía. que siempre estaba sonriendo, era un hombre yo creo que agradecido por la vida y por y por lo que tenía y y que no necesitaba mucho, que que vivía era un hombre feliz, yo creo que era un hombre feliz. Sincho eta baketsua eh halaia eh bere irrifarretsoa beti aurpegian, baina begietan bebai eta patxadas arte hartzen gintuen. San Antonio eguneko oiko irudiak ikusi dira. Baita, nobedaderen bat be. Tabira, Pastor Albarrutiko karitasek, hogeta urte bete dagoa salata, bere lanaren inguruko erakusketa ibiltaria egonda. Aste honetan beste itzordu bi urkiolan, zapatuan arratiako errogatibea eta domekaz errepetizino eguna. Gendia pentsatzen duen urkiola toki bat dela, eta keba, begirada bat da. Mundua ikosteko begirada bat berezila. Bada bez beste toki hori lako txiek baina urkiola hori daka, eta lortzen badezu hori, hemen mundua ikustia, ikusten ditu asko. Bai, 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 jangoiku, amoi gu, natura, besteak,